Zehazki, bizitzan, eta guztietarako prest egon behar da, bereziki garai zoro hauetan, ez da? Eta gustora ari gara miluzen eta jarraitzeko asmoa badukagu. Ni, badezta da, hasi naiz jardunaldi murriztu hartu eta butanero lanak egiten. Hauze da lan uniformea. Orduan, etxean, galtzen ari da butanoaren kontua, baina nahiko bazen dute, bizuma egin eta joango naiz bertara. Oso ondo. Pentsatu dut Valentziako asteburuari buruz. Baita ere, gauza asko datozkigu burura, jertzea guazita egia zan. Ari zinela? Oso dotore gure lehiakideak, retxalo ero bat azteko eta behin, ez? Lehiakide dotoreak ditugun. Ane eta Beñat, etxean butanoak eta? Ez. Ez, Herrian lehen, baina... Herrian lehen. Berreskuratu behar ditugu ohitura horiek, zarratari gabe, lana galtzen ari da. Hirugarren saioa urean, ari zarete bonbona nolabait pixkanaka betetzen, 256 euro irabazi dituzu dagoeneko. Zein da... Bueno, horrekin ja, irabazitakoarekin zer egingo dugu? Biolin berri bat erosteko ez daukagu dirurik. Ez daukagu dirurik. Biolin batek zema balizio dau, Beñat. Normal batek. Nireak asko. Zen bat? Ez dit. Esan. 5.000, 10.000 euro artean? Gehiago. Gehiago, 10.000, 20.000 artean? Guau! Zederra. 20.000 baino gehiago? Bai dinot. Txalo bero bat biolina! Bai. Eta asko garestiagoak ere badaude, 5 milioi eta entzun izan ditugu. Karo, gitarra batek, piano batek zema balio du, klaro. Kalitatearen. Zerra da irua. Orduan biolina ez, 256 eurorekin, han ezer egingo dugu? Afarion bat. Afarion bat? Esaterako, Gasteizko zegatetxetan? Matxeten. Matxeten? Garesti itxura dauka, ez da? Kontuarekin etartzen da matxetea eta... Bueno, animo eta zorte, ozerakin, joto pasa. Bigarren egun hausan zulotik datoz Asier eta unai kuadrilakoak dira. Zer moguz, Asier? Oso ondo, oso ondo. Bueno, esan genuen, Portugaleteko gimnasio batean. Bai. Zabiltzela lanien, non? Zulan dauka izena? Altafi, Baiontiko zentro komerzialean dagoen... Ados? Asier, etorkizunera begirata, montatu nahiko zen duke zeure zer? Bai, baina padelarekin zer ikusia daukan. Padela, Padela, eitzezu. Ez surfa, padel surfez. Padel. Vale. Futbolien zabiltz? Bai. Eta... Ja, unai fitxatzen dugun. Bai? Unai be badabilelako. Bueno, iaz nenbilen eta urten ez, orduan hor da bizu. Umore ona izeneko talde batean? Bai. Umore ona izeneko talde bat, Hortik zoriontasuna. Ja, bai, ez da. Igual jokatu ez hain ondo baina denak. Bueno. Mutileko ongitorri. Eskerrik asko. Eta bikote berri bat mihilu zen, naparkasta, burlata eta Iruñea, itxaso eta... Itxaso? Ze ondo, begira, aspaldi ez da gertatu. Zerk bat zen zaituze izenak, batetik, baina? Izenak eta laguntasunak. Laguntasunak. Kuadrilla berekoak? Ez. Hobeto ez da. Bestela, itxaso, ze itxaso? Itxaso bat, itxaso bi. Itxaso bata, sexologia tailerrak ematen aritzen da, burlatarra, gazteekin, eta... Gure publikoa ere izan da tartean. Oso polita hau, altxasuko publikoa txalo ero batzuei. Eta ari da itxaso, asteon, sexu tailerrak ematen eurei. Aprobetxatuko duzu saioak gaur ere? Saioan zehar igual, irakaspen txiki bat? Deskonektatzea nahiago. Ja, ados. Bueno, zuek ondo? Bai, esaten zuen, egia zara oso gustora. Eta IBEF ikasketak egindakoa bestetik beste itxaso, eta aritzen zara sarri guren ikastetxean, Iruñean bertan, soinketa irakasle edo? Bai. Aha, Brileta? Brilet. Ez? Oraindik ez. Oraindik ez? Bueno. Igual hirugarren ebaluaketan. Kontuz, oso interesgarria hori ere, Gaur ere, ariketa fisikoa egiteko aprobetxatuko dugu, ikasiko dugu sexuaz. Ondo pasa, Neskak, ongietorri, guztiai, familia denari ongietorria, milu zatzera doa. Guretzat behintzat, Brileta izaten zen, ezimesteko bat, soinketan. Brilet, zuek ez? Ez. Ez, baloiekin eta horrela? Ez. Brileta zuak izuzeren? Jo, zuek bai. Zer dago, bakarrik? Bai. Brilet zaleok etxean, bezez, Natalia badaki maite zaitu uzet. Zer da orain ez... Bada, alako baloi batzuekin bi talde egin eta jotzen badizute eta gero baloia lurrera. Kamposke maus. Kamposke maus? Bai. Hori zen, gerra garaian eta, bueno. Bai, kamposke mauske. Kamposke mauske? Kamposke mauske ingu. Izena zen kontua. Erronka polita litzateke, nola esaten diozu Briletari zuen herrian? Venga. Partekatu gurekin. Jasoko ditugu. Erantzun eman da familia esan dugu eta badator gure Miluzeko familia gaur. Alaba, ama, amona, izeba, amaginarrega, erraina. Hasiko garan, Guazen, denpora. Txano Gorritxoren bizitek izugarria laitzen dute, Amona.
Pena da, baina banbirenak ez zuen oso ondo bukatu. Ama. Aizu, egin kasua bestiari, eta Leiotik plazara, begira ezazu. Ama. Traineru horrena Antiguakoa da, eta bestearena Guadalupekoa. Amona? Ama? Zure semearen amona da, eta ez da zure ama. Izeba? Ama ginarreba. Hitz hauetako bat, palindromoa da. Ama. Osondo. Argazkian 3 belaunaldiak gaude, amona, alaba eta... Ama. Pirritx eta porrotxenak Josefina du izena. Amona. Aita, eskatu zure amari kroketen errezeta mesedez. Amonaren kroketak. Osoak honenak, bakoitzaren amonarenak oso ondo. 6 zuzen erantzun da, 60 puntu bikote, bikain. Aziertu nahi, ja komentariok egiten euren artien, bai. Nola ikusi duzuen enbitzeko proba, ondo ari dira. Azier nahi, hasiko gara? Bai. Bazen, denpora. Azier, baldakizu nor joan den gamba janda? Alaba? Amona. Italiako portu batean, bere bila, zebilen Marko. Ama. Osondo, guretzat Eibarren izeko da, baina zuretzat Donostian, Izeba. bere buruari loreak botatzen dizkionak ez du behar Amona. amonarik. Horrela besten du nire anaia zarrak, barkatu ez dut berriro egingo, Ama. bai? Mantangorria du abizena, baina izenaz ez naiz gogoratzen. Amona. Osondo, Telmo Iruretarentzat, Elena Irureta da. Ama. Izeba da. Aita da bere neba, eta bera aitaren arreba, niretzat berriz. Izeba. Osondo. Bai! Bai, lehenbizikoan hor, Asier behar genuen, arabierazko ezinbesteko esaldia, amama gamba handa hunda. Zer nuen ezagutu? Bueno, beste 6ak bai, 60 puntu, bikote! Ondo! Edo suakilia zen, ez dakit zertzen. Bai, agun gailtzara esateko. Kikeren kontuak, amama gamba handa hunda. Ondo. Zeunak zinorreke. Ba, Nola esaten da txineraz? Bai, hori da. Kike falta. Bai. Bueno, neskak, hasiko gara? Ja? Erantzuna emandarekin, hortxe erantzunak, eta galderak, txaso, denpora. Markez batena interesatua eta marinelarekin enamuratua zegoen. Alaba. Arotzak ere horrelako bat zuen eta herriko xarmangarrien omen zen. Alaba. Alaba aurdun dago, laster izango dut titulua. Amona. Beti zurekin batera abesten genion, ohea ezkenuela egin nahi. Ama. Ana alabaren garazi emaztea da nire, Ama ginarreba ez. erraina, itziarren semeak taldarentzat zer da itziar. Ama. Kontuz, esan nahi ezkutuarekin, izenak hori dioen arren, ez da arreba eta... Izeba? Ama ginarreba. Bai, egia matematika, senidarteko matematika horiek arantzatxuak izate direla askotan, baina alere ondo, 5 asmatuta, 50 puntu bikote. Ondo! Eta izenik orain, nahi arrebak, elkarri begira, bueno, Beñate ja joan nahi du, hartu nahi du lekua, zoragarri. Ea, zenbat puntu biltzen ditugun, biolin berri bat erosteko aurrekontua behar duguta, depora. Marrazki bat. Pitxerra, gerria, prakak, brageta, Bero, gerrikoa, zer da hori? izterrak, magala, Bai, Beñat, kontuz Beroz, zera adierazten dugun, zer da hori? zer da? belaunak, Ez? Gezian non dago? Paso. Bigarren marrazkia. Pane. kaktusa, letxuga, azenarioa, Venga, bero. da, barazkiak, Bero, hortua, Bai, Bai. baratzea hortua, oso ondo. dirua, erosketak egin, erosketak, supermerkatua, Bikain. oso ondo. alfombra gorria, pasarela, Ah, bero. modeloen pasarela, Ez? zinemaldia, Eta? Zinemaldian? sari banaketa, goiak, ramia, Zer da, orokorrien? lehiaketa... Gala bat. Ima. Gala.
Gala bat eta gala horren guztiaren glamurra ondo antzestu du bainate. Aldakak, kaderak. Bai, aldaka. Bai, marrazkian. Birekin geratuko gara, bale, 40 puntu. Asier eta Unai. Aurrekoan Asier joan zen. Eta bera jarri genuen imintzioka, gaur ere bai? Gaur ere bai. Ia ba. Ondo irten zen, bueno. Bueno, ea gaur ere ondo urteten den. Unai, zu proposamenak bota, Euski zalantzari gabe. Ozen puntu bila, demora. Eskalatu, rokodromoa, presa, atxamarrak. Bai, justu zer da hori? Zer dari? Atxamarra, gantxoa, Bai, baina? mosketoia. Bai. Oso ondo hori bai. Itxas irtetzen. Oso ondo. Nahi, ondo. Ia marrazki bat orain. Aurpegia, belarriak, lepoa, belarritakoa, Ikusi ondo. kopa. Hori bai. Bigarren marrazkia. Telebista, kutxa, mikroguina, Bai, oso ondo, mikroegin labea. Ze ondo. 30 segundo, txingak. Zei, Asier. Poltsak bete, erosketak egin. Bai, poltsak. Berrera biltzeko poltsak, plastikozko poltsak. Zer da? Plastikoa. Bale. Hori bai! Ze ondo. Oso ondo, Oso ondo Asier eta oso ondo Unai. Biak ere. Dinot, lagundu behar dalako maitik bebai, bueno, mikroondas asmatzen bitu ze trebe ibili dian bebai. Promozio berik ez dago, Kamiseta bie jantzita jendeak guztia. Zo jende bizkorra, kamiseta batik izango da. Zalantzari. Laurak asmatuta 80 puntu zen marka gainura. Gimnasioan adimena ere entrenatzen baita, Muskulurik arrantzitsuena. Ondo. Itxaso eta itxaso, nor joango da maira? Itxaso, vale, hori egin nahi nuen, zer ditzen dut. Itxaso, IBF-ko itxaso joango da, hori da. Eta sexologiako itxaso saiatuko da asmatzen. Bota proposamenak, guazen, demora. Arropa, kamiseta, arropa, bufanda, lepokoa, kapa. Oso ondo. Bikain. Jatekoa, sopa, salda, elikadura, elikagaiak, sopa. Erlojua, denbora, janari azkarra, restaurantea, maia, restaurantea. Hor gabiltza inguruan, Venga, marrazkitzuet. Euskal Herria, Ostoa, Kopa, Afrika. Afrika? Ez? Ego Afrika? Hori ba, barkatu. Bero, dena den, Ego Afrika kontinentea. Ego Amerika. Hori bai. Ai. Ondo. Beste marrazki bat. Kuboa, kutxa, tableta, oea, Bai. burukoa, izara, Burkoa, ondo. Fiesta. Oso, bai. Eta? jatekoa. Tokia da edo jateko zerbait. Denbora, bazka lordua, bazkaria. Bai, hori bai. bazkaria, aupa. Ondo, bai, mai inguruan segituan kokatu baitugu bikotekide, baina ordua, janari azkarra despistatu gara tartean, ez hori harri. Oso ondo, eskerrak Ego Afrikatik Ego Amerikara iritsi garen, Laura 80 puntu! Ondo. Ze ondo gure lehiakidie? Oso fin, Asko gustatzen zaigu, Aleginen jartzen zarinien horrenbeste puntu biltzen, bi proba bakarrik eta baitu markagailuak beteta, eta hitz eskutuak orain, zauen zain, markagailu horiek pustutzen jarraitzeko. Nordue, Beñat, gogoz zuez, Beñat? Bai. Ze ondo. Guazen, denbora. Festa, Jaiak. antzeko, Ermeria. aurrekoa, Jai ospakizuna. aroa, paso. Bigarren platera, Biz dira. ai, barkatu. Paso. Lehenengo, Platera. illa, Urtarrilla. Erroan zegoen. Illa, ai. Itxasoa, Ondartza. jainkoa, Triton. hartu leku, Estima, Neptuno zen, eta Illa, lehenbiziko Illa esan dugu eta urtarrila Illa hor erroan baitzegoen. Abendua, bai. Lastima, gertu ibili gara kasu askotan, baina hitz ezkutuan proba honetan behintzat. Punturi bat ere ez. Iruzte da txiki bat, ia zer gertatzen duen beste taldeekin.
Nordue? Ni. Mutilek? Asier, hartu leku mesedez. Ba, aukera daukazue, abantail txiki bat lortzeko, tribuaren berbetaran oso ondo etorriko dana, sortean denpara. Ama. Aita. Antxekoa. Amona. Eider. Arreba. Beste. Alaba. Aita. Iseko. Fuera. Bai. Fuera. Ikastola. Ikasi. Txintxuk. Irakaslea. Asignatura. Fisika. Bestea. Ingurunea. Bestea. Matematika. Bestea. Fuera. Zakit. Azkarra. Astiro. Zai! Torri, Asier. Trebea zen azken hitz hori. Natura. Natura. Bai, natura ere bai, eta natura anaia zen batetik, familiak idea, baina anai ordea behar genuen hitza. Horregatik esan zut, Eider, beste. Bai, urrun ibili gara, eta kasu honetan ere punturik ez. Itxaso eta itxaso. Ba, bueno, beste lasaitasun batekin egiteko moduan, geratu zaizue ariketan, Nordue? Ni berriz. Bale, ba, hortxe iaztagun arteko kimiko hori martxan jartzen zuen neskak, eta hitzak asmatu, denpora. Idaztekoa, Arkatza. antzinan, Pluma. makina, Idazteko makina. beste bat? Biz dira. Vale. Landarea, Oztoa. Mexiko, Kaptuza. Bai, arropa, Kamiseta. ariarekin, Pantxilloa. beste bat? Puntoa. Paso. Vale, etxean, Sofá. goian, Sabaia. gorago, Teilatua. bai. Bikain. Vale, klasean, Sexologia. lehenengo, Aurkeztu. aurkezpena! Aurkeztu, esatera heldu gara. Demora gitxagorekin aurkezpen ere aterako genuken akaso, baina tira, teilatua eta kaktusa sartu dirata. 40 puntu zuentzat, osatu! Bertara joak ikusiko ditu tribuaren berbetatik. Bertara joan aurretik, 100 puntu, Gasteizen, Usansola 140 puntu, Burla eta Iruñean, 170 puntu. Tribuaren berbetatoz. Biztader, eneko bidegainen liburu berria, kaleratu berri duena, kazetari moduan jarraitzen dugueneko, eta orain, badator bera intrigazko historio batek ilapurdiko gaztelu baten kokatuko gara thriller politiko bat. Zegogo, irakurtzeko. Liburutik, gure lankidek irakurri dute, eta triboren berbetako 3 panelak osatu dituzte. Hasiko gara? Hane, zeu lehen erantzuten, sorte honden denpora. Neurria, tamaina. Izaria. Aspertu, nardatu, unatu. Mendratu. Neurria, tamaina. Izaria. Aspertu, nardatu, unatu. Enoatu. Arrixeatua, bideetan eta esartzen dena. Legarra. Trumoia. Hortzantza. Gutxitu, ahuldu. Mendratu. Iskanbila, eztabaida zaratatxua. Galapita. Galdua izan, salbabiderik ez izan. Xau izan. Aupa, beinak! Pista ederra zuek ere taula guztia osatzeko, atzetik abiatu baitzarete, azerrenta orain, 100 puntu bikote! Bikain. Liburuarekin jarraituko dugu, eta bigarren panela ere, biste ederronetatik ataratako berbekin dator. Asier, denpora. Bioztuna, adoretsua. Bipila. Ispilua. Miraila. Sokaz egindako eskailera. Zurubia. Aizetan jarri. Eguraztu. Zain egon. Iguriki. Alaia bizia. Airosa. Epa, erantzun! Iardetxe. Aupa! Zer aritu zarete, guri bat ere esan gabetenak liburua irakurri eta irakurri?
Zerbait izango da, Bigarren taula osorik, lehenbizikoan Asier, 1 puntu! Neskak, 4. Itz, asmatzeko tartartu beharko zenukete. Itxaso hasiko gara? Bai. Liburutik, dator 3. taula bai, denpora. Herrieta. Zirtzila. Herrieta. Erazia. Arrastaka. Errestan. Aperitiboa, aperitifa. Zintzur bustitzea. Zarpatxua, jantzi urratuak darabiltzana. Zirtzia. Marmarra, xuxurla. Firfira. Arnaz estuka jarri. Atxanditu. Diruz bete-betea. Okitu. Aupa! Eta Eneko Bidegain bera ere, etxean arro egongo dazuetaz. Arro oso gainera, beste 1 puntu bikote. Erakustaldi tribuaren berbetan 3 talde. Konera geratu dira markagailuak 200 puntu Gasteizen. Izan Salon 240. Burlaka Iruña 270. Ane eta Beñat, da murik eta penarik bat ere ez. Zuen esku zegoena bikain primeran egin baituzue. Besteak ere zira makalibili ordea. Eta 3. saioan bukatu da, miluzeko ibilbidea. Zer moduz, Ane? Oso ondo, barre asko egin ditugu. Egia da, Barre egin dugu, ondo pasa dugu. Diru pixka batera irabazi dugu. 3 saiotan 256 euro eskuratuta. Gasteizko matxeten erreserba egin. Laurontzako, nahi baguzue. Bueno, zen moduz, Beñat, hasierako ideiatik gero hemen gertatzen dien kontuetara? Oso ondo, bai. Esperientzia polita, esan. Ze ondo, zuek etorri zariela. Zema gustatzen zaigun guri haulan familizen negorra, paket etortzen dienien. Eta Asko gustatzen zaigu. orkestako lagunak eta dantzatalekoak eta animatu, eta datotzela urak ere. Etortzi danak, Ane Beñat, mila esker raupazue! Eta interesgarria, tribuaren berbetan erabili dugun liburua Eneko Bidegainena, zazpikiak ere baduelako lotura, bista eder ahoskatzen da, baina ikusi dugu idatzi da, bista eder, eskotan, frantsesek entzun duten bezalaxe idatzi baitute, eta tankerako kasu bat iritsi zaigu, eta Miarritzetik iritsi ere, ala partekatu du gurekin Arantza Sasiainek, urbanizazio baten atarian ikus daiteken kartela, eta kartelean, hause irakurtzen da, etxe txurria, ala idatzita, etxe zuria esan nahiko du, baina frantsestutan olabait edo entzun duten moduan gero frantsesera idatzi, eta hala gertatu da, horixe emaitza, Miarritz eta iparralde inguruan oro har euskarari eutsi nahian zabiltzaten noi, besarka da etxtu bat, noski? Eta jarrai dezagun. Bigarren faseragoaz, bigarren fasera sailkatuta. Hasierru nahi, ze moduz ikusten da? Bizitza, hor, beteranoen lekotik? Ondo, antzeko. Sorpresa, bai. Ondo, antzeko, sorpresa, ondo? Itxaso pari, aurrera, egiteko sailkapena lortuta ondo? Lasaiago. Bai, lasaiago. Oso ondo. Hau pasuek, zerotik hasiko gara. Baina puntua bildu nahi ditugu, noski? Definizioak, hortarako. Ozen, hasierru nahi, denbora. Futbolariek eta astoek emandako kolpea. Ostika da. Hasierren entzatzen, bueno, ondo. Hainbat hizkuntzatan mintzatzen dena, orain bai unai. Bota? Eleanistuna. Hori bai. Tokian tokikoa dena. Asier. Lokala. Hori bai. Gorputz igidura harin eta kateatuen multzoa. Dantza. Dantza, oso ondo. Giza emorraren aurrealdearen beheko zatia. Sabela. Sabela, oso ondo. Lurrak bere ardatzaren inguruan bira osoa egiten ematen duen denbora. Eguna. Eguna. Probetxuren bat lortzeko helburua duen engainua, Asier? Trikimailua. Baina, U bat ere badago tartean. Engainua, edo, sinonimo bat, iruzurra, nagusitasuna duenak lehiatzean daukana. Abantaila! Abantaila! Oso ondo mutilek, 6 asmatzen hasi gara, eta 60 puntu biltzen, hau pasue! Beste hainbeste? Bai? Lehenbizikoa itxasorentzat, bigarrena? Itxasorentzat. Denbora, itxaso! Zerbait egiteko eragozpena dena? Oztopoa. Bai, euskal hiztunena gero eta handiagoa da, zorionez. Euskal hiztunen...
It. Ai. Osatzen dugu, elkarren artean, komunitatea. Kolore hori gorrizka distiratsuko metal preziatua. Urrea. Bai. Osotasun bateko bi laurdenek osatzen dutena. Erdia. Ondo. Zerbaiten erdiko gunea. Erdialdea. Zerbaiten erdiko gunea. Erdigunea. Hori bai. Egiaren kontra ohartuki esaten den gauza. Gezurra. Gezurra bikain. Migiluzeko laugarren probaren erdigunea. Botea. Ez, laugarren probaren erdigunea. Laugarren proba zein da. Egin dugu. Berba. Hori bai. Berbaldia, solasa edo izketaldia. Jarduna! Beste zein, berdinketa 60 puntu zuen markagailura. Hieroglifikoak. Mutila konzentratuta, zauzie? Zer egiten da konzentratzeko? Osa, zein da trukue? Badaukazue bat emat? Urduritasuna kendu. Begira. Bai dinot, kirolari, gimnasioko monitore izan da ez dako zuelako trukorik? Guretzat, Asier? Nire bizitzako lema da sobre la marcha, así que... Bueno. Ondo. Ba, ikusiko dugu. Zer gertatzen den. Baia, bat lehenengo hieroglifikoa. Ia zer gertatzen da, denpora? Kalera aterako dira gaur. Langileak. Bai. Sí. Bai. Sobre la marcha. Lanota. Lanotan gi. Langi eta hileak. Langileak. Bale. Ze politak hile horiek, dutxan ateratzen diren. Bi hieroglifikoa denpora. Ez zaizkit asko gustatzen. Nola ditzen dago? Kuaderna. Nor da? Inglaterrakoa hil zutena. Lady Di. Bale. Lady Di... Lady ez, venga. Di azterketa, di... Di testak. Zer dira? Di testak. Ez? Dituzte. Zerrendak, listak, dilistak. Di listak. Ez Eta gainera egia da. Eta gainera egia. Gorroto ditut. Nahi gorroto ditu? Eta lankideek bakite. Baita, Bai, Osa, gorroto dituzu nahiko fuerte orduan, Baian, lanean jaten dituanean sufritzen dut. Wow. Asierrak zer dio? Nik edo zer jaten dut. Sobre la marcha, balima daude, jan eta listo, ezta? Ondo, eta Lady Di kostatu da, Lady Di ezagutzi, Mito bat, da. Venga, 3. denpora. Egietan ari zara? Benetan. Bai. Coach ez du bier. Ze, bueno, berik argazkirik edo, ze? Benetan kanpaiak. Jode. Ondo? Oro zoriora, zeharik eta zora gariko bierat zurak 60 puntu jodegotea. Benetan. Hieroglifikoak. Itxasote itxasoa. Guztoko dituzue, hieroglifikoak? Etxean bai. Etxean bai. Ja. Ez zer da, lehenengo pausa hori da, Bueno, begin dezagun jolas eta iasmatza ditugun. Venga, lehenengoa, denpora. Langileen alde aritzen dira. Sindikatuak. Oso ondo. Cindy Lauper. Cindy Lauper. Girls just wanna have fun. Ondo, Cindy eta katuak. Sindikatuak. Oso ondo. Bazara sale itxaso? Ibilitakoa sindikatu batean. Eta Cindy Lauper sale? Ez bereziki. Eta katuena? Ez bereziki. Sindikatuena. Ondo. Oso ondo. Batzuena. Ondo. Bigarren hieroglifikoa, denpora. Nork idatzi du kantua? Nemonak. Nemo, ornemoak. Ez? Kak. Ez? Kak bai. Ez da Nemo, nemo. Ez da dori. Ordorikak. Bai. Bai. Horita. Hanez. Hor eta dori, geneukan ordorikak. Oso ondo. Opa, Ruper. Bai? 3. Badator, denpora. Zer lapurtu duzu? Ez errez. Oso ondo. Ez. Bat ikusten genuen, errez eginda, orduen. Errez. Bueno, Oso ondo. lapurtu puntu mordo bat, Lapurtu ez, irabazi. Merezita, 80 puntu bikote. Ondo. Ni luzeko eskua jarraian. Bi bikoteak lanean jarriko baititugu serio demonio. Bi esaldi ezkutatuta ditugu. Zuen lana izango da esaldi horiek askatzea. Sokatirara bidean
garrantzitsua diren hainbat puntu, komodin. Arkeologo lanetan jarriko zaituztegu. Hori da. Eta hortxe zeinu iberiarrak izango dira, eta letrak gordetzen dituzte, eta horiek asmatu beharko duzu, Puntuak, irabazteko aukera galderetan. Lehenbiziko eskua Asier Unai, zuenetik abiatuta, hause esaldia, eta hause enuntziatua. Baina zer jan duzu, Jose Mari? Hori enuntziatua. Erantzuna hor, gordeta daukagu. Eta hiru ikur, hasteko Asier Unai, zein hizkuntzatan egin berri dute egunean behin jolasaren bertsioa galiziera edo katalana? Katalana. Katalana, zuzen. Eta hiru ikurroien atzean R. Letra geneukan. Bigarren erronda. Nola izena du berria egunkariak gaztetxoentzat duen gehigarriak, mantangorri edo tximeleta? Mantangorri. Mantangorri. Mantangorri, zuzen. S. Letra esaldiak gordetzen dituen eseak agertu dira. Hirugarren erasalto. Beste lau. Gasteizko zein auzotan gertatu zen martxoaren 3ko sarraskia, Zaramagan edo Zabalganan? Saramaga. Zuzena da. O. Bokala agertu zaigu. Zer janduzu Jose Mari? Ze Jose Mari ote da? Hori ere pentsatu. Lagungarria izan daiteketa. Asier Unai, aurrera ingo dugu? Bai. Ia ba. Zenbat txakur arraza inguru daude munduan, 350 edo 450? 450. 350, errebotea beraz. Itxasotarrentzat, zenbat ordu egin ditzake lo, koala batek egun batean, 18 edo 22? 22. 18. Hortxe jarraitzen dute. Bosgarren Piztuta. errondara salto, Asier Unai, New Yorkeko zein barrutitan jaio zen Scarlett Johansson aktorean, Manhattanen edo Queensen? Queens. Not Manhattanen, baizik. Itxaso, errebotea. Eta non jaio zen? Bruce Springsteen abeslaria, New Jerseyn edo New Yorken? New Jersey. Ai, ozen esan. Asmatzeko gainera. Bokalak, agertu dira. Zer janote du Jose Marik? Arrasteri bai? Ez. Aurra ingo dugu beraz. Seigarren erronda. Zenbat milioi neurona ditu olagarro arrunt batek 500 edo 300? Hani? 300. Ez, 500. Errebotea, Asier Unai zuentzat. Ze koloretako odola dute olagarroek? Gorria edo urdina? Urdina, por cambiar. Urdina. Urdina, zuzen. T. Letrak agertu dira. Esaldiak behar zaituen T letrak. Ze Jose Mari da? Ze Jose Mari ote da? Antxon lagundu? Jose Mari Olasa Gazti, akaso? Eizkolari, kirolari, trebea indartsua. Ze jandu Jose Marik. Urrengo errondara ingo dugu? Bai. Ja ba. Ikur, zaparra da biztuta? Nork idatzi du Lurraz beste liburua? Garazi Arrulak edo Katixa Agirrek? Katixa Agirrek. Ez, errebotea. Itxaso, nork idatzi du berriz Aragizko Mamuak, Iñaki Zidek edo Karmele Mitxelenak? Bai. Karmele Mitxelena. Hori bai, zuzena da. Iepa. Zaparra da. Argigarria oso, balantzari gabe. Irakurtzen da, zeozer bai. Zeozer, baina... Zati bat. Saiatu nahi duzue, askatzen, Bat? Ez, bueno. 8. errondara egingo genuke salto, 7. pasa berritan, Ez, horregatik. Ez, beste. Aurrera. aurrera beraz. Beste bi. Nola izena du Javier Muguruzaren disko berriak, Txitxarroa eta Atuna edo Legatza eta Sardina? Legatza eta Sardina. Ez, Asier Unai, errebotea. Nongoa da, Javier Muguruza, Irungoa edo Hondarribiakoa? Hondarribia. Ez, Irungoa da.
Bederatzigarren erronda, itxaso zuena da, eskua berriz ere, ikur, zein letra ageri da F izkiaren eskuinaldean teklatuan, G edo T? Eskuinaldean. Vale. 3 segundo? T. T? Ez, G. Errebotea beraz Asier Unai. Zein letra ageri da I izkiaren eskuinaldean teklatuan, R edo O? O. Oso ondo. Ba, puntuak bildu eta L. Letrak ere agertu dira esaldian. Askatu beharreko esaldian. Erronda bakarra falta da. Bederatzigarrena pasatzekotan garaia. Jose Mario Lasagaztik zer janote duen. Horixe galdera. Asier Unai, saiatu nahi duzue? Ez, oraindik ez. Azken errondara orduan. Beste bi. Non dago Daliren Antzoki Museoa, Figueresen edo Gironan? Figueres. Zuzena da. G. Eta azken aukera bat. Besterik ez dagota. Esaldia eskatzen saiatu, noski. Arda. Oiez. Bai. Baina... Jose Marik, zer janote duen horixe da galdera. Ez dago beste errondarik, ez dago beste aukerarik. Dagoen hause aprobetxatu. Kale egiteak Vale. ez dakar zigorrik. Saiatu beraz, ozen eta argi mesedez, hori bai. Hasiera bai, eta erdian be bai, eta hitz bat faltan. Ia, zerbait bota behar daukagu. Oiaskoa eta arroza gozaldu zituen apustuaren egunean. Zuzena da? Ez da zuzena, zuzena baita nituen! Oilasko eta rosa gozaldu nituen! Eta ez zituen, ene gehiago bazeuden hor, eta hori ere pista bezala erabili genezaken, tira, puntuak bai, komodoinik ez dugu. Lehenengo komodina ez dugu banatu, beste bat daukagu, beste esaldi bat, beste esku bat. Eta hori, informazio oso baliagarria, ene guztiek buelta ematen badute, eta hor, enerik ez badago, nituen. Galdera ez zen, gozaldu, edo zer jan zuen, edo zer Zer gozaldu. jan duzu, Jose Mari? Duzu, claro. Dena dela, esanakoa, eneak beste lekutan badaude, hor, enea egotea etzen posible. Tira, komodoinik ez dugu banatu lehenbiziko honetan, baina beste esku bat, badaukagu. Itxasotarrak abiatuta gainera, zuentzat esaldia, eta hause itxura. Eta Olasagazti, bueltan kasu honetan ere, Olasagazti gehiegi ere ez bota, dio enuntziatuak. Az gaitezen ba, indusketa lanetan. Azteko 3. Zein hamarkadatan sortu zen euskal sukaldaritza berria, 80koan edo 80koan? 80. Ez? 80koan baizik. Asier Unai, errebotea. Eta euskal rock erradikala, 80koan edo 70koan? Guazen 80 orain 70. Ba ez, 80koan hau ere. Eskua berreskuratuta, itxaso eta itxaso. Norena da, hemen berriro diskoa, Olaia Intziarte edo Sara Azurzarena? Olaia Intziarte. Ez da zuzena, errebotea berriz ere, Asier Unai. Norena da, bizirik diskoa, Joseba Irazoki edo Bengo? Bengo. Bai. Ba, zeinoi buelta eman da, lehenengo letrak agertzen dira, D. Esaldiko D guztiak. Asier Unai, zuena da eskua berriz Venga, ere. beste lau. Baiona baino lehen, zein izan zen Lapurdiko hiriburua Uztaritze edo hiriburu? Nik esango nuke hiriburu, pero da Uztaritze. Ba, Uztaritze. Bai. T. Letra. Olasagazti gehiegi ere ez bota, hori enuntziatua. Kontutan izan, aurrera? Bai, oraindik. Laugarrena beraz. Beste lau. Zein itxura geometriko izan ohi dute natxoek, irukia edo laukia? Irukia. Irukia. Ondo. E. Bokala. Tankerarik? Zoi zue bikote? Txoran beste. Bai, jarraitu, venga. Aurrera, bosgarren errondara orduan.
Zenbat kilo jaten ditu egunean Afrikako sabanako elefanteak, 220 edo 160? 160. Zuzena da. Eta zeinu iberiar hoien atzean, N. Lehiakide guztiak ere, erne demonio pantailari begira, induzketa lanetan jarrita dauzkagu. Hola, Sagasti, gehiegi ere ez bota. Zer ordea, Asier Unai. Venga. Aurrera jarraituko dugu? Bai. Bazen ba? Ba, guapa, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Non hil zen Franz Kafka idazlea, Austrian edo Alemanian? Beraz en alemana, yo creo que Austria. Ba, Austrian. Bikain. Ez que iak banek izan. Ja, claro. Ibokala, mutilek. Eta badirudi, ala beharrez aurrera egin beharko dugula, edo? Gehiegi ere ez bota. Hola, Sagasti. Hori da enuntziatua. Aurrera egin nahi duzue? Bai. Bai, aurrera egingo dugu. Venga, beste 3. Nork idatzi zuen eta emakumeari sugeak esan zion eleberria Lourdes Oñederrak edo Arantxa Urreta Bizkaiak? Arantxa Urreta Bizkai. Ez da zuzena, errebotea beraz! Opa, itxaso, eta zeri, barkatu, nork idatzi zuen 110. estriteko geltokia eleberria, Ramon Saizar Bitoriak edo Iñaki Zabaletak? Iñaki Zabaleta. Zuzena da! Neskak, bokala lortu duzue. 7. errondan egindako galdera izan da hau, beste 3 aurretik. Gehiegi ere ez bota. Hola, Sagasti, askatu nahi duzu esaldia? Ez. 8. errondara orduan. Beste 2 zeinu argitu dira. Itxaso, noiz dantzatzen da Kaxarranka Lekeition San Pedro egunean edo San Juan egunean? San Pedro. Bai. Esaldia osatzeko behar genituen B guztiak, hortxe. Bitz osatuta daude, erabat. Testu inguruak ere lagun dezake, induzketa lan horietan. Beste 2 erronda, 9. eta 10. Aurretik, eta komodina, jokoan, sokatirerako ezinbestekoa. Hola, Sagasti, gehiegi ere ez bota. Zer ordea? Itxaso eta itxaso, askatu nahi duzu, A punto dago, baina... Ez. Urrengora salto egingo dugu? Falta zaigu, Bai, urrengoa. Bazen ba? Joder. Bakarra, 2 hauetatik zein dago iparralderago, Lituania edo Letonia? Letonia. Bai? Z, bakarra, Eta erronda ere bakarra geratzen da. Asier eta Unai, pozik, somatza ditugu bestaldean. Zain. Itxaso eta itxaso pentsakor, noski. Bai. Askatu nahi duzu, Saiatu bai. Hola, Sagasti, gehiegi ere ez bota, nola dio esaldiak? Garbitu ondoren kolonia botatzen diet idiei. Zuzena da? bai! Bikain! Zoto! Bai! Komo dinan ezka, kasondo? Jose Mari, hola, Sagastiren ohiturak ezagutu genituen. Pianoa jo, idiei, gero garbitu eta gero kolonia bota eta bar, ezinbesteko bat. ETB-en, Asier eta Unai sokatirara bidean, 220 puntu. Itxaso eta itxaso, 200 puntu eta komodina lortu berria, zondo. Bai, aia berdin dut markagailuak komodin bat gora bera iazagertatzen den sokatirara goaz. Itxaso, zeuek hasi, erantzuten. Komodina ere badaukazue, abantaila txiki bat izan daiteke hori. Hasiko gara? Guazen, denpora. Zein izan zen Frantziako azken enperadorea? Paso, Napoleon hirugarrena. Zein animalia ageri da Velázquezen Meninak margolanean? Txakurra. Bai. Asier eta Unai, denpora. Musikan nola esaten zaio abiadura txikiagotuz jo behar den pasarteari? Piano. Ralentando, zein astegunetan izan ohi da Gernikan azoka? Astelenean. Bai. Itxaso eta itxaso, denpora. Zein da Estonia eta Letoniaren azpian dagoen herrialdea? Lituania. Bai. Asier eta Unai, denpora. Zein zenbaki da Chanel etxeko lurrin ezagunena? 5. Bai. Itxaso eta itxaso, denpora. Zein komunikabide motatan izan zen Amale Arzeluz emakumea aitzindaria? Irratian. Bai, irrati gintzan. Asier eta Unai, denpora.
Zarama taldeak nori abesten zion Kamerun urruti zegoela. Iñaki. Bai? Itxaso eta itxaso denpora. Zein sumendiren laba hartu zuen Pompeia hiriak. Vesubio. Bai? Asierreta unai denpora. Zenbat da, zazpibider, 8 gehi lauken bi. 58. Oso ondo. Itxaso eta itxaso, denpora. Zein da Markel Irizar txirrindulariaren izango itia? Paso. Bizipoz, zer mugadezake argazki kameren isoak? Bai, Asier eta unai bestaldean erantzuteko prest. Bai. Ondak, errespetatuko ditugu noski. Sokatira bizia ikusten ari gara oso, Eta aurre hartuta momentuz. Bikote, eutxi puntuei. asierretu nahi, denpora. Bilboko zein auzotan gertatzen dira Jon Arretxeren ture detektibearen kasuetako asko? San Francisco. Bai. Itxaso eta itxaso, denpora. Zein lurraldetan zaude, Artaxoan baldin bazaude? Nafarroa. Bai. Asierretu nahi denpora. Ipar Euskal Herriko ikasleek zein azterkete ezin dute euskaraz egin oraindik brebetaz gain? Ebau. Basoa, zein izen du Euskal Herriko bertako behi arrazak? Euskolabel. Betizua, zein urtetan hasi zen Facebook sare soziala martxan? 85. 2004, zein kirol lasaigarritan egingo duzu txakurrarena? Yoga. Bai. Eta beharko dugu, guk ere yoga pixka bat, 73 puntu galdu ditugu. Itxaso eta itxaso zuen markagailua ondo, gizenduta, eta komodina daukazue, ez punturik alperrik galdu. Neskak denpora. Nola du izena Toti Martínez de Lezeak aur literaturarako sortutako pertsonaia famatuenak? Nur. Bai. Asierretu nahi, denpora. Zein kanturen bideoklipean hartu dute parte Ana Goitia eta Onintzen Baitak? Paso. Tortolaraino, zein euskal hiritan dago Asiatika Museoa? Donostia. Biarritzen, nola du izena Zetakek apirilean ospatu zuen jaialdiak? Zein ederra izango den. Zeinen ederra izan den, sokatira hau ere, Atzetik abiatu aurre hartuta, emozioa, segulakoa, Asier eta unai, 152 puntu. Itxaso eta itxaso, komodina erabilia, 238 puntu. Asierretu nahi izango duz? Ondo. Lan asko egin da, hortxe arkeologo lanetan bebai, komodintxu hori falta igual, baina ondo, Bueno, Venga, finalik ez, baina urrego miluzen, alkarrik usteko aukera bai. Bai. Baikote! Burlatatik itxaso, Iruñeatik itxaso. Gaur iritsi, eta finalera. Iluzeko konkista, Oso aipatu ditugu lanbideak eta eskuineko itxaso IBEF ikasketak egin da soinketa irakasarenetan aritzen da. Itxaso sexologia tailerrak eskaintzen. Aste honetan, Altxasuko ikastolan bego dizela! Ze kasualitate hau. Oso polita, Ze kasualitate hau. Besteak beste itxaso ze irakatsi gidezu, Galdetu beraie. Ze ikasi duzue? Ai, lotxatuta. Bueno, lotxa galtzen ere ikasi beharra dago. Etxarra. Eta izaten ere bai. Baita ere. Izaten ere bai, dena ikasi beharra dago. Oreka mantentzen. Oso saio orekatua zuena, iritsi zarete finalera 278 punturekin, 278 euro. Baditugu, dagoeneko. Kontuz, zakua ere ari da eta pixkanaka azten gaur jokoan 1.076 euro. Osondo! Alaba zarete, noski. Ama? Ni bai. Amama... Ama maiz. Maite bai, asko. Nik ez dauzkat, baina... Baina, izan ditugu nien zezin bestekuek, ez da? Bai. Ama, alaba, poemaren bat, eskaini diezu? Esate baterako euretako baten bati? Inoiz itxaso? Idatzi bat amari bai. Ah, baitu. Inoiz bertxo emate edo poeman bat amatxurentzat bai orduen. Idatzitxo bat bai. Oso ondo. Etzara bakarra. Gaurko eremuak. Ama, alaba. Gaur izenburuan, ama edo alaba hitzak daramatzaten eskulturak, pinturak, filmak, liburuak edo kantak agertuko dira. Izenburuan izango ditugu, ama edo alaba. Artista batzuk azalduko dira, eta artista horiek amamei edo alabei buruzko obrak egin dituzten. Esan beharko diguzue. 1 segundo, tempera.
Asier Altuna. Ezakit. Magabiondik. Bai? Alaba. Alaba. Ez dakigu. Patxuko naiz. Iderik ez da. Ama. Ama. Luis Bourgeois. Ni idea. Ama, mama. Venga. Ea sortea dagoen. Emeak. Ama. Minxoriak. Ama. Dona katona. Carmele Jaio. Ama. Ama edo alaba dut. Edo alaba, ja. Eman amari, a ber. Yolanda Arrieta. Alaba. Hau. Mila eta hirurogeita hamasei euro. Artista ezberdinak ditugu, pelikulak ditugu, liburuak ditugu, kantuak. Agian beteko dugu errekorra dena gorri aterako delako. Aldaketarik, azken segunduetan? Ez. Esketak izkigu. Azken 5 segunduak? Horte kontua da. Ez. Eta denbora. Boterik ez dugu eramango. Hostia, Eta bat. Emeak. Taldea. Ama. Zuzena da? 89an, kaleratu baitzuen Emeak taldeak, Barkatu ama izeneko diskoa. Mitikoa. Hortxe referentzia amari. Liburu bat orain. Carmele Jaiok dakar. Ama. Zuzena da? 2006ko lana, Amaren eskuak izenekoa, eta hortxe beste referentzia bat. Amaren eskuz zoragarri, hoiek. Beste idazle bat. Yolanda Arrieta. Alaba? Sondo, Etxebarriko idazleak Vicenta Mogeli buruzko Argiaren alaba izenekoa plazaratu baitzuen 2015an. 3 ditugu. Bada zerbait. Zinemagile bat ikusten dut hor... Asier Altuna. Alabari buruzko filma, zuzena da? Amama, izan zen Asier Altunaren filma ezaguna. Patxuko naizen kantua be bai, Luis Bourgeois ama eta Minxoriak alaba. Itxaso eta itxaso! Tira, ez dago, ezki iritsi gara eta finaleratu ere bai, 278 euro. Hemendik aurrera ama alaba denak arro egoteko moduan arituko zarete, dejon daizuela. Eta etxekoak